focus, man. Euskaraldi Clash. Kaixo, nire izena Elena da, baina raparen munduan Labazu izenez ezagutzen didate. Sentimendu hotzak dardarka, ezin ahaztu izan ginana, zura zalean nire atzamarka, bina plazerra gure bide bakarra. Nik gaur idazten dizut zuri, beste inori ez, nire histori ez, gehiegi dakizula dirudi. Bizio niretzat da elegantzia hutsa, ez? Odei Barroso bertsotan bebai oso trebea da, ez? Eta bertsolaritza eta rapa holan lotzea superpolita geratzen da, osea, letra guztiak dira holan superondo jarritak, ez? Bakoitza bere lekuan metrika superperfektoa. Azkenean, haiek iparraldekoak izana ez, daukate hor frantziatik instrumental rollo hori niri asko gustatzen zaidana ez. Barrandak, liskarrak, balazalak, jipoiak, gabetik egunera, egunetik gabera. Nire ustez, heldu behar zen euskal trapa Euskal Herrira, ez? Azkenean hemen gaude ohituta punka eta roka entzutera beti, ez? Eta gauza ezberdinak heldu behar dira. Azkenean bai estereotipo asko dauzela traparen inguruan, ez? Baina, bueno, gauza berri bat da, hor daude borrokatzen kaleratzeko eta erreferente berriak sortzeko. Abanguardia. Atzek aldetik ondik lainoak, datoz berriro, diziz donosti, euria gainean, abestiak alboan, somos kooperando, danen artean. Saiatzen ari gara gauzak aldatzen, ez? Oraindik 2018an arraroa da emakume bat ikustea goltza gainean rapeatzen, ez? Eta, bueno, estereotipoak suntsitzen eta bai egia dela gauzak aldatu egin direla eta orain emakume gehiago dauzela, baina 20 urtetan 10 emakume ez da asko, ez? Gendu behar da beldurra, saiatu, frogatu, disfruta goltza gainean eta buruan daukazun gauza guzti horiek kaleratu, ez? Ailegatuko da zure denbora, berbiztu dira etxalak zure gainean bukatu zaizu posa. Olerki hauei buruz, zuk jakin behar duzu, ez direla musu truk, nork ordainduko te du. Pertsa da kalea, asko sentitzen naiz berarekin identifikatuta, ez? Borrokalari hutsa. Eta bueno, beste ikuspuntu batetik egiten ditu bere letrak. Bai egia dela azkenean euskal rapa Bizkaian gutxi egin dela, ez? Agian Gipuzkoan eta beste leku batzuetan indar gehiago eduki duela, azkenean Bilbon euskaraz ez dugu hitz egin asko, ez raparen munduan behintzat. Oso, bueno, gaurko nolabait esateko espresioenetako bat, ez?